Sopuerta Abentura Euskal Herriko zuhaitzetako abentura parkerik handien aurkituko duzue. Bi urtetik aurrerako entzat, zerbitzu honenak familia doa lagun artean abenturaz betiriko egun ederra pasatzeko. 250 metrotako luzera eta 21 metrotako altuera duten 34 tirolina eta 10 ibilbide ezberdin. Bi ordu terdiko ekintza, hitzordua lehenago egitea gomendatzen da. Anima zaitez!